garie egoten zen kaxatan. Ude goienean, uden agostu baino lehen hau, ja, egoten zen garbitut eta egoten zian, ja, prest, eta gordetzen zen kaxan. Eta izitzen zen urteko osoa, aurrak urteko akabau arte, amaitu arte, esan azten barririk. Segeitino, esan egoten nahikoa ziku, barruko gariek dekon urune, mamie, eta geratuten zen, errotatan itxakin guztetan, ziten zen, arribien artean hilo behadan alez, masa bat iteroen, haien azala botaten da gero iten da eralgi, kentzeako azala, saie. Da gero, bigarrenari getxeneko birsaie, tremesa getzen nontzen guk. Da hori jaten zen, lehenengo gunbete do bien, zapatu, domeka, zegaitino, ogi egoten zen, ondino, esarrit eta ondorretat egon narren, guriegi, bigunegi, da asko itxizkero labanerretan, gehau itxizkero, denpora gehau itxizkero labanerretan, ordu gehau, ordu erdi edo ordu lauren gehau, larrerretan zan da gero eguena edo guztenerako geratuten zan zikuegi. Orduen geratuten zan, itxiten zan apurtxu bat umel, guaz esaten, egozite bai baia, guztiz erreta bai ganetik baia barruekon daitela bigun mamie. Gero astean zehar zikitu ez daiten larregi masa guztie.